Terranova. Berandu jaio zinen, esaten zidan amak. 2 astez berandutu nintzen munduari beldurrez. Beste 2 astez izan nintzen arrain gorri amaren urontzian. 3 kilo 600, argitu zion irrati telefono zaitari. Ipurdiko bat eta negar egin nuen aitarentzat. Nire alaba, entzun zen brankan. Ondo gabiltza arrantzan, cambio ikorto. Gau hartako marinelen edariak, nire aitaren kontura izan ziren. Gau hartan aitak pozik egin zuen lo. 6 hilabetera ezagutuko zuen amaren amuko arraina. Bere besoetan hartu ninduenean, lehen aldiz, igeri egin nuen itsasoan. Badakit ez zela nire negarra izan, kasitasun guzti hura.